Niri Mizanet oso proiektua interesgarria iruditzen zait. Alde batetik, euskeraz hitz egin dezaket. Eta bestaldetik, jende pilo bat ezagutu dut. Niretzat Mintzanet oso baliagarria izan zen eta oso baliagarria da. Oso era ona eta lasaia da, euskara erabiltzeko. Hobetzen du nire gaitasuna, bai entzuteko, bai hitz egiteko, bai ulertzeko. Ni orain Mexikon bizi naiz eta orduan zuei esker gertuago sentitzen naiz. Eta hiru, salto! Hola, ez da? Bat, bi, eta hiru, salto! Gano!